asko kikari izan ezik. Maiki izan zaten guzti hori gurekin akordatzeagatik. Ikusi zuen zinen azkaralde egiten nire lankide guztiak, izan ere kamaratzean egotera ohituta gaudenentzako nahiko marroia da. Eta, gure izan zidaten zer esan hemen, urrena, berandu diri eman dioten saria, ohikoa dugun estiloan egitera, hori izan zen lehendabiziko gauza burura etorri zitzaiten, ez? Astero, dara bilgun estilo serio eta sakonian egitea buratu zitzaiten. Eta jakina, hemen egon da, lehenengoa izan beharko litzateke aipatzea, euskarazko komunikabideon mantra denarekin, ez? Euskarazko komunikabideok gizartean daukagun rola bete ahal izateko instituzio publikoetatik jasotzen ez dugun behar bezalako laguntza zitzein barko nuke, ondoren horri gehitzeko, krisi egoera honetan, oainik ere larriagoa dela egoera, izan ere, ikusten nahi garelako egunero, diru publikoa nola goiztean diru publikoa den, eta txaldean diru pribatua den. Hori bai, beti ere oso proiektu garrantzitsua direna gure gizartearentzako. Adibidez, bankuentzat eman, lapurtzen jarraitu dezaten, edo gure lur eta mendiak abiadura handian zulatzen edo txikitzen ari den tren batean gastatzeko, ezta? Eta jakina, hemen egon da, ezin aipatu gabe utzi, ikusentzunezko munduan lan egiten dugun, berandu egikok, 20. mendeko porrot kulturalik handiena telebista dela esaten baldin bada, gurean euskarazko kate publikoari, ETB-ri eskaintzen zaion arreta eta inbertsioari erreparatuta, esaldi horrek osotasun eta esan nahi guztia hartzen duela, ez? Halako proposta da bota berritu egoak, baina berez ez dut egingo. Eta, berandui izateari pizkat utzi, eta ekimen hau, ekitaldi hau pizkat probestu, alde honari, ekitaldi honen alde honari erreparatu nahi dugu, eta esan nahiko nuke, zari honen atzean zein dagoen, ez? Lehenik eta behin argiako lankide guztiei ematea sari hau, lehen aipatu den moduan, garai hauetan ez delako samurra, hau bezalako proiektu berretzaile eta zerikatzaile baten aldeko apustu sendoa egitea, eta bestetik, eta gehien bat, beranduegi eta argia beraren arnasa zareten milaka arpiedun hori guztiek. Beraz, eskerrik asko.